Kaixo denoi, asteko albisten errepasoarekin hasiko gara. Bermeoko San Miguel auzoan eraikitzen ari diren 16 etxebizitzak legearen barruan egiten ari direla esan du Bilduk. Hala, epaileak atera duen sententziari kasazio helegitea jarri dio. Bermeoko udalak kasazio helegitea jarriko dio Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiaren sententziari. San Miguel auzoko lurzoru bat eraikitzeko lurra dela dio sententziak hiri lurra beharrean. Hiri antolamendurako plan orokorrean, baina hiri lur bezala izendatuta dago lur saiori udalak dioenez. Haren arabera, aurreko legealdian onartu zuten apo hori behin-behinean, earen abstentzioagaz. Hala, udalak dio, apoak berak biltzen zuela San Migueleko lur horiek hiri lur izatea. Era berean, udalak gogorarazi duenez, behin-behineko onarpen horren ostean, Eusko Jaurlaritzaren etxebizitza sailaren eta Euskal Herriko lurralde antolakuntza batzordearen iritzia jaso zuen plan orokorrak. Hala, 2011an behin betiko onartu zuen osoko bilkurak aho batez. Hurrengo asteburuan egingo dituzte EAko poesia egunak. Uztailaren 11tik 13ra idazle eta literaturzalen topaleku izango da EA. Urtero legez, literaturaren topaleku izango da EA. Datorren asteburuan 11tik 13ra egingo dituzte poesia egunak. Idazle eta literaturzale asko elkartuko dira kostaldeko herri txikienean. Berbaldiak, errezitaldiak, dantzaldia, antzerkia, ikusentzunezkoak, herri bazkariak eta kontzertuak egingo dituzte denen gozamenerako. Eider Rodríguez, Laura Mintegi, Koldo Izagirre, Danele Sarri-Ugarte, Felipe Guaristi eta beste hainbat aurpegi ezagun batuko dira hitzaldi eta errezitaldiak egiteko. Pasileku parte hartze prozesuaren emaitzak jendaurrean erakutsi dituzte. Etorkizunerako oinarriak finkatuta lehen urratsak eman dituzte gernikarrek. Azken hilabeteetan pasileku parte hartze prozesuaren bitartez adostutakoa jendaurrean aurkeztu dute. Gernika Lumoko bihotza den gune horrek behar izan askori erantzuteko aukerak eskaintzen dituela dio pasileku lantaldeak eta erronka horri denon artean aurre egitea nahi dute. Helburu horrekin abiatu zuten parte hartze prozesua eta helburu horrekin aurkeztu dituzte ondorioak jendaurrean. Ume, gazte, heldu eta nagusien laguntzarekin etorkizunerako oinarriak finkatu dituzte. Bide luzea dute aurretik, baina lehenengo pausoa eman du pasileku proiektuak. Trafikoa erregulatzeko semaforoak ipini dituzte Gautegi Sarteagako zeharbidean. Neurri horrekin udalak segurtasuna bermatu gura du. Ibilgailuen abiadura kontrolatzeko asmoz, sinkronizatutako semaforoak ipini dituzte Gautegi Sarteagako zeharbidean. Bide segurtasuna hobetzea du helburu udalak, herritarren mugikortasuna eta irisgarritasuna hobetuz. Hondartzetara doazen autoen volumena handia izaten da, eta semaforoen sistema berriarekin autoen abiadura gehienez 50 km/h izango dela diote udal arduradunek. Abiadura hori gaindituz gero, semaforoak gorri jarriko da. Bigarren fase batean, 2 errotonda egingo ditu Gautegi Sarteagako udalak. Tramiteak eginda eta beharrezko dirua batuta, hurrengo denboraldia ohorezko mailan jokatzeko moduan dira Gernikak ez beko neskak. Saskibaloiko emakumeen ohorezko mailan egoteko egin beharreko guztiak egin ditu dagoeneko Gernika Keps taldeak. Kantzan irabazia zuten maila igoera, baina orain igoera ofizialke ziurtatzen duten pausoak ere emanak dituzte. Taldeko presidente Gerardo Kandinak jakinarazi duenez, Gernika Kepsek lortu du maila horretan egoteko beharrezkoa zuen bermea eta Bizkaiko Federazioari helarazi dio. Inskripzioa ere egin du eta baita transferentzia ere. Asteburu honetan hasiko du Mundakak Traineruen Liga areetan. Urdaibaik Galizian jokatuko dute KE Ligaren bigarren estropada eta Pasaian ariko dira elantxobekoak. Eskupilotan berriz aipatu Gernikako Arkupek BBK herriarteko txapelketaren finala jokatuko duela Elorrion Markinaren kontra. Eta joan den asteburuan Batzarretxean Errepublikaren alde borrokatu zen Benito Reolari egindako omenaldiak sarratuko du asteko albistegia. Bien bitartean gogoratu busturialdea.hitza.info atarian izango duzuela azken ordukoan berri. Zuekin izango gara hurrengo astean. Ondo izan. Txikia zuen guda izena, bera gizon osoa izan arren, mendizabal sasetaren urrena,
biak txiki, bizkor eta lerden, saseta itzen, gudarien aurrean, mendizabal, hilzaigu bakarrik, baina bilek daukate herri osoa, atzo da gaur eien atzetik, Euskadirentzat hildirata gorputzak arantzaz beterik, arroadi kantauri itxasoa, taien betiko loa, betiko kantazak, geroari esaioko latuetan, herrizarrak ez direla itzaltzen, gure aurrek bidarko ikastoletan, eien izenak abestu ditzaten, arantzetan biak hil baitziren, arroari kantauri itxasoa, taien betiko loa, betiko kantazak, geroari esaioko latuetan, herrizarrak ez direla itzaltzen, gure aurrek biharko ikastoletan, eien izenak abestu ditzaten, herriarentzat biak hil baitziren.